Apa, egunon. Xavier, ondo? Oso ondo. Barrura? Bai, Mari Errota ikusta etorri gea. Bai, bai. Hau deu Mari Errota, ez? Hau daukagu. Bueno, Maria Errota eraikina, bere eraikin bera. Mariekin funtzionatzen duen errota. Hori da, daukon diferentzi handiena. Gutxi daude, Euskal Herrian. Oso gutxi. Publikora zabalik eta erakusten da bena funtzionamentua bakarra gaur egunean. Badauz beste batzuk Urdai bain, gero Kantabrian badau besteren bat, baina Euskal Herrian bertan, hau izango zen erakusteko. Ze mendetakoa da? Hau 16. mendekua. Eta nola bururatzen zaie ordukoei Mariekin funtzionatzen duen errota bat itea? Bueno, hor gara izan errotak oso garrantzitsua ziren, ekonomikorako oso, importantia ziren, baina, karo, hemen esaten dabe, hor denpora baten egon zala, zikate garai bat egon zala. Orduan, zikatien ondorio, karo, errotak, goiko errotak, errekako errotak, bezeben funtzionatzen. Eta Mariak, beti doiaz gora, eta bera, ura beti daukagu. Orduan, horko... Santzuten, venga. Horko, venga. Baina horrek badu balio bat, 16. mendean, alako ingenieritza bat pentsatzia, esan oso zaila esan zela, aurrera botatzia. Kostatu intzaien. Bai, 50 urte martxan jartzeko. Eta martxan jarri eta 15, 20, 30 urte bakarrik iraun zuen. Ze problema asko motetzen. Ideia, Europatik? Europatik etorri zen. Europa, Gipuzkoan sartu zen, eta Gipuzkoatik onera. Gipuzkoarreko beti guzue? Ez dut uste. Hor badakizu, hor lehen uste bat ginela. Hemen turistei zeak ikusten zaien. Nola funtzionatzen duen errotak berak? Bai, hemen turistei edo, erroten, mami edo nahi da benak ezagutu, irakusten da dena, ez? Turistei irakusten da funtzionamentu bera, ez? Azten dana, bizkatxo bat, ez? Egetik, gariz atara arte, urun atara arte, prozesu guztia irakusten da, ez? Hemen argi ikusten dugu, Maria behian dau, guk hemen anteparan, hor badaukagu ura pilatu daukagu, ura, hor jartzen dugu. Eta hola funtzionatzen du errotak, ez? Eta holan, egia mobitzen da, egietan hor ikusten dugu bigarren errotan, nola jartzen dizen arrizak, eta, gero rosaduraz, berdina. Edozein erroten funtzionamentu berbera dauko. Bakarrik, ura, Marien araberako ura dela, itxasoko ura dela. Hona etortzen diren turistak, Xavier, hemendik itsasargetik pasako dira bai edo bai, ez? Bai. Hau ezin da galdu, eh? Bai, gehiena pasatzen dira, bai. Azken datuak emoten gaituzena, bai. Ze turista etortzen da Lekeitiora? Lekeitiora... Nondarrak? Nondarrak leku guztiek etortzen jakuz, ez? Bai bertokoak, Euskadi mailakoape bai, eta gero estatu mailakoa betortzen dira. Eta gero atzerritarrape bai. Eta atzerritarren artean gehienak, hor daukogu, Frantzia hurbil daukogu, ez? Frantsesak izango zian. Eta dato kurioso baten moduan, holandesape bai, ez? Daukagu ez dakit, zerbait badau, Holandan hor badau lekitxogaz zerbait, baina atzan urtietan ikusi dugu datuetan holandez asko etorri dela. Eta estatu batuetakoak ikusi dugu, Bilbon eraginez edo, jentia gero eta gehiago daula. Datuak esaten gaitue, herriko edo, hemen eskualde eta komunea mailan eta mantendu inala, baina kanpotik gero eta atzerritar gehiago dauko guzela. Bilbon eraginez. Bilboren eraginez, bakatu duzu. Bai. Eta hori? Ez dakit, hor dauko aeroportua, Bilbo herri turistiko bilakatzen ari da, eta Bilbo zentrua da, baina gero horrek zabaldu egiten dago, eta zabalkundu horretan, lakite hurbiltzen dira. Aste Santua fetxa hona izaten da zuentzako? Bai, Aste Santuak, eta gure nahi izaten da Aste Santuak eta urte guztirako izatea, ez? Lakiteok gauza asko eskaintzen ditu, ez? Lasaitasuna eta danak ikusten gara, porraketan ez daukagu uda sasoian, baina danan esaten dugu hori deslokalizazio hori edaz, eta Aste Santuak aproposak izaten dira, lasaitasunen bila datorrenak, Lekeitio herria proposa izango litzateke.